Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Gazte heldu zen Iruñera Sabino Kuadra, eta urte gutxira Iruñeko zezen plazan ailegatu zen, 1978ko uztailaren 8an. Geroztik, irudia ertzaio inoiz kendu burutik, Nafarroako memorian geratu zen bezala. Frankismopeko errepresioa salatu izan du beti Sabino Kuadrak, eta amorru handia bizi izan zuen garaia, beldurrez ere bai. Kaleko eta langileen mugimenduaren elkartasuna gogoratzen du berak, eta borroka sindikalean plasmatu zuen Madrilgo kongresura eraman baino lehen. Samurtasunez eta nostalgiaz gogoratzen ditu gatazkaren garaiak, berak baitio aldarrikapenak bere bizi modua direla. Amurrio jaioa, bai, bertako Sasiain auzoan. Sasiain auzoa zen, lau etxe bat zeuden eta baserria gainerakoak. Ja desagertu dira guztiak eta orduan aldatu da esente hori. Etxe eta familia xume batean, 6 lagun ginen, familian, gurasoak, amama, eta gero bi arreba. Eta luzaroa izan zen oso polita. Beren jolasean egun osoan etxetik kanpo, lekuriko segulako etxean. Bertan 7 urte genitun, eta hortiak Amurrio zentrora pasatu ginen. Moja kolegio batera joan nintzen. Zeren aitaren bi arreba, orden hortakoa zirenez, orduan sartu ninduten horretan. Baina deseroso aita baita ere, eta atera ninduten hortik 7 urtekin, eta 7 urtekin eskola publikoan, nazionalean, sartu nintzen, eta hori liberazio handia izan zen niretzat. Zeren mojek zeramaten erregimena, oso gogorra, oso gaiztoak ziren mojak. Eta eskola publikoan sartzea izan zen niretzat liberazio handi bat. Zeren bertan, herriko umekin bildu nintzen, eta askatasun handiago zibiltzen ginenan eskola. Hortik lan batxilergoa egin nuen, batxiler laboral deitzen zitzaion horri, eta oso interesgarria, ni oso recuerdo polita ditu horrekin, zeren batxiler horretan goizez egiten zenuen, batxilerran egiten ziren asignaturak, baina baita ere beste batzuk lotuta lanari, ziklo industrial, geografia ekonomika, eta horrekin ikasi genuna oso baliogarria izan da gero bizitzan zehar. Eta gero arratsaldero tailerrak. Tailerra ziren zurgintzakoa, mekanika, elektrizitatea eta marrazketa. Orduan oso konpletoa zen. Alde guztietatik jotzen zenun eta oso konten. Naiz eta irakasle gehienak, edo erdiak gutxienez, falangekoak izatea. Eta nota onak atera nituenez, orduan beka bat lortu nuen, eta Tarragona aldera joan nintzen hurrengo 2 kursoak egitera. Tarragona nora? A la Universidad Laboral Francisco Franco. Hori meritua. Eta bertan egin nuen 6. eta 7. Nota onak ere atera nituenez, orduan beka lortu nuen ingenieritza egiteko. Eta ingenieritza egiteko Tarragonatik Ospa eta Madril aldera, Alcalá de Henaresera. Bertan bazegoen beste lan unibertsitatea, beste unibertsitate laboral bat, eta horretan ingenieritzako lehenengo 2 kursoak egin genituen. Esperientzia polita, zeren bertan hartu genuen harremanak han Alcalá de Henaresera industriala zen, oso hiri industriala garai hartan, gaur ere. Eta bertako langile momentuarekin harremanetan sartu ginen. 16-17 urtekin, eta baita ere Vanguardia Sobrerasekin. Vanguardia Sobrerasekin listapean zeuden, jesuiten pean, baina oso jente jatorra eta majua, eta
Orduan, harreman horiek oso interesgarriak izan ziren guretzat eta oso baliogarriak. Eta orduan, agian igual, arrazoi horiengatik, esan genuen, ni ingenierua fabrika batean, langileen gainean egoteko eta hola, utzi nion eta hasi nintzen bertan, zuzenbidea egiten. Zuzenbidean lehenengo urtean Madrilen bertan egin nun, eta hortik urte batez beka galdu nuen, aldaketa hori egiteagatik, eta Bilbora, Deustora, jesuitekin. Lehenengo kursutik erabakita laboralista eta de orden publikokoa izango nintzen. Orduan nire lanbidea erabiliko nukela, mugitzen zenaren alde. Gogoratzen dut, Amurretik atea nintzela hor, una maleta de karton, horietako batekin, ni bakarrik terrenean Tarragonaraino. Orduan, hori pelotazo fuerte bat izan zen. Eta gero, Estatu Espainoleko ikaskide, mota guzietako ikaskideekin biltzea oso aberatsa izan zen, guretzat. Multzo handiena zen Kataluniakoak. Orduan, ikusten zenun hor, zen nolako aprezioa zuen katalandarrek berizkuntza. Andalaziakoakin, bete katxonde eutzen zirela, eta orduan, hori oso aberatsa izan zen. Mota guzietako jendea ezagutzea, eta ez bakarrik zure herrian geratzea, eta betiko lagunekin ibiltzea, lagun osoan, eta berdin akala denare zen. Ikasi genuen, mundua, inguruan zeuden mundu guztiak, ezagutu genuen, eta pentsamendu ezberdinak, eskolan eta institutuan ikasten ez denuna, eta pentsamendua irekiagoa izatea lortzen zenuen. Ipina zegoen dena. Unibertsitatea zen, egun osoan ez, baina izten zutela fakultate batzuk, edo unibertsitatea osoa, eta poliziarekin peleak noizbenka, eta saltsa horretan mugitu ginen. Etorri ginen, nita Begoña, bikotekidea. Etorri ginen onera, zeren ez dute esplikazio handirik emango, baina hemengo ni orduan eta sextan eta LK-in sartua. Eta lehendabizi eta sextan, eta gero LK-in, eta orduan hemendik lagun batzuk bazuten UGT sindikatuan lan egiten, eta esan zigote, nahi baduzu hemen lan handia egin daiteke, eta joanen gara. Eta maletak egin, eta Nafarroara. UGT-en urtebete iraun zuen gure egonaldiak, kanporatu gintuzten hortik, eta zer egin, oposaketa batzutan aurkeztu ginen, eta azkenean diputazioko oposaketa batzutan, eta lortu ginen plaza, eta hortik aurrean diputazioan lan egiten, abokatuak biok. Hasieran ni hirigintzan sartu nintzen, arkitekturan eta hirigintzan, eta gero hortik euskara bidera pasatu nintzen. Eta horre jubilazio hartu arte. Honera, Iruña etorri ginera, 1977, urrian, orduan justu alegatu bezain pronto, gataplun. 78koa, Sanferminetakoa. Justu aterrizatzen ari ginen, hemen Nafarroa, nafartasuna nolakoa zen hori ikaste, genbiltza. Eta hemen, lehenengo momentutik ere, lanbide hori izateagatik, hasi zinen esaira, jende berria eta jende majua eta jende jatorra ezagutzen, eta orduan hilabete batzuk pasata, interratuta, ni oso konten. Gainera, nafartasun izaera niretzat zen oso atxedeina. Bat egiten duen horrekin, erabat. Aurretik, esan behar, presidenteak izan zituen horre Sanferminetakoak
78koak, eta bi presidente horiekin ere oso hurbil egon nintzen. Lehenengoa izan zen, orduan elekain alderdian, nenbilen, eta polizia bat hil zuen eta funeralak bukatu ondoren, joan ziren pertsona asko, muturrekoak zirenak, falangistak, estrema derechakoak eta poliziak atera ziren hemen aldezarrean kateaz eskuan, porrak eta pistolak, jendearen kontra. Gazte bizardun bat ikusten zuten eta haren kontra hostiaka. Eta orduan, horietako batean karga forte bat egin zuten, eta lagun batzuk, elekaiko egoitzara igo ziren, ultra horiek, hasi ziren hostiaka, katearen kontra, tiro bat ere, jarri zuten eta telefonoz, ez dakit nori okurritu zitzaion hori, baina poliziari deitu zioten esaten asaltatzen ari zirela egoitza. Bai, polizia etorri zen eta lehenbiziko sartu ziren bultzaka eta ¿dónde están las armas? ¿Dónde están las armas? Eta jendea moskeatuta polizia atera zen eta kanpotik leihotik sartu zuten bi kepote eta jendea itota. Azkenean zer gertatu zen? 50 lagun sedean zeudela atxilotuta gaua komisaldegian eta bitartean extrema derecha hortik, lasai. Eta hori zen bat, eta bigarrena, maiatzaren lehenan, lehenbiziko aldiz estatu osoan maiatzaren leheniko manifestazioak legeztuak izan ziren. Lehenbiziko aldiz. Eta leku guztietan oso paketxoak izan ziren manifestazioak Iruñekoa ez ezik. Eta Iruñan polizia kriston karga bota zuen 15.000 pertsonen kontra, Gaztelu plazan, pelotazoka, kenpoteak baita ere. Eta, bi presidente horiek, bi hiru hilabete pasata, gertatu zen. Eta ezen kasualitatea. Apirilean uste dut, etorri zela komandante berria, polizia. Bolondrez agertu zen, kargu hau hartzeko, eta etorri zen legioitik. Orduan, legionario bat izan zen, komandantea, eta espreski esan zuten baita ere, prentsaren aurrean, etorri zela a domesticar esta ciudad. Eta hemen, zezen plaza gertatu zenean, bera zegoen al mando de la tropa en general, en toda Iruña. Ni barruan nengoen egun horretan, Peña Lagunikan, eta nire lehenbiziko zezenketa izan zela hori. Kanpoan gertatu zena, hemen enfermerian, zezen plazako enfermerian, atendituak izan zirenak, ez ziren kabitzen gehiagorik. 56 lagun, 3 lagun bala zauritua, beste batzuk fraktura batzukin, histeria jota, beste batzuk, eta hori bakarrik hemen, enfermerian. Eta gero ospitaletan, arratsalde osoan eta gau osoan gertatu zenarekin, ospitaletatik pasatu ziren 300 pertsona, atendituak. Eta atendituak ez zirenak, piloa, zeren kale guziak barrikadakin moztuak izan zirelako, eta zaila zen mugitzea hemen Nafarroan. Orduan jende asko, etxean zaindu zuen zauriak, eta txosten polizialak, esaten zuen, espreski, txosten polizialak, 4.000 eta uste dut, 200 gomazko pilota bota zituztela. 1.000 bat botea eta beste horren beste gazpote. Tiroak 150 piko, baina tirokin eta hori konturatzeko gezurru hutsa zela, zifra horiek.
tiroien artean ez ziren agertzen, han Germani zutenean leku horretan, agertu ziren gutxi gora bera, 30 tiro. Aurpegian ikusten zenuna, osea, paniko, horror, terror. Hori ikustea egiten zen oso gogorra, oso gogorra. Zergatik egin zuten hori, sarraski hori. Eta gu pentsatzen dugu, arrazoi ezberdinak zeundela. Agian, azken urte arte, Nafarroa segitzen zuten konsideratzen provincia leal al régimen, ofizialki. Eta batez ere 70 hamarkadan eta 70 hamarkadan aldatu zen erabat Nafarroa, soziologikoki, politikoki, ideologikoki eta bar. Nafarroan aurreko urteetan izandako grebak adibidez, oso gogorrak eta oso fuerteak izan ziren. Hori alde batetik, oso mugimendu, langile mugimendua oso fuertea zen. Estatu mailan eta baita ere Euskal Herri mailan ere. Grebek, hilabete bat, 2 hilabete, irauten zuten, eta inguruan sortzen zen elkartasuna izugarria zen. Eta gero beste aldetik arazo nazionala. Hori jokoan zegoen, baita ere. Pentsa ezazu, 1978ko aberri-egunean, hemen egin zen aberri-egunean 15.000 lagun agertu ziren. Eta aurreko pankartan agertzen ziren indarrak ziren Esetik hasita, PNV, Euskadiko Ezkerra, Herri Batasuna, LKI, MK, eta sindikatu guztiak agertzen ziren pankarta horrekin eskur. Eta zer jartzen zen pankarta horretan? Autodeterminazioa eta estatuto para las 4 provincias. Hori apirilean izan zen, eta uztailean gertatu zena. Eta orduan, horregatik esaten dugu ukabilkadak bat, gogor bat izan zela Sanferminetakoa, tendentzia horrekin, langile mugimenduarena. Eta, abertzaletasuna, geldiarazteko. Eta esateko, kontuz, segitzen baduzu hemendik, ikusiko duzuena izanen da hau edo gehiago, edo fuerteagoa. Sanferminetan gertatu zena, amorru biziez hartu zuen jendea, baina jende batzuk, beste batzuk, beldurra hartu zuten. Horregatik esaten dugu, operazio politiko bat bazegoela horretan. Ez bakarrik hemen Iruñan, Gasteizen antzeko zerbait gertatu zen. Zegoen mugimendua, politikoa, sindikala, soziala, nazionala, bideratu erreformaren bidetik. Barneratzea, bide hortatik genezakela zerbait. Segitzen badugu bide hortatik, lortuko dugu zerbait, nahikoa izanen da, ez guk genuena, baina onartuko dugu bide horretik, erreformaren bidetik, joan beharko dugula, gauza batzuk, libertadeak, askatasunak lortzeko. Eta sakoneko errebindikazioak momentuz kanpo utziko dugu. Kongresura joatea tokatu zitzaidan nire. Horre ilegaltasunaren garaian geunden, eta orduan, lehenbiziko aldiz ikusten zen argi eta garbi Madrilera joatea merezi zuela. Eta orduan, nik ez dakit zergatik, horrelako egoeratan batzutan, tokatu zitzaidala. Aizu, zabeno, nola ikusten duzu zure burua Madrilen? Madrilen egon ez, ni 2 urtez ikasten eta orduan ikasita daukat. Oiki,
venga, hala, zerrendaburu hemen Nafarroan. Eta, bueno, ara joan ginela kuadrilla potente bat. Oso jende jatorra, majua, solidarioa, lagun minak orain guzio. 7 lagun, atera ginen hemendik, 330.000 botu, Euskal Herri osoan. Hemen Nafarroan, berroita ezakit zenbat, mila, eta ara joan ginela. Gure inozo xamar guziok. Eta Madrilen, lehen momentutik nik uste dut egin genituen interbentzioak, ongi hartuak izan zirela hemen Euskal Herrian, eta poliki ere, inkluso estatu mailan ere. Nik gogoratzen dut hemen Iruñean, Nafarroan, emakume adinekoa, emakume batekin topokin nula kalean, eta esan zian, y se os nota que creéis en lo que decís. Eta nik geratu nintzen oso konten. Piropoa handi bat izan zen niretzat. Lehenengo momentutik oso baztertua izan ginenan kongresuan, erabat. Tokatzen zitzaigun talde propio bat izatea, 7 diputatu izateagatik. Aurrekariek ere zeuden, kongresuan olako kasutan, talde propio bat ematea, klaro. Horrekin lortzen zenuna zen, interbentzioak egiteko denbora luzeagoak izatea, interbentzio gehiago izatea, eta azken momentuan geratu ginen talde mistoan, 7 talde ezberdinak, eta denon artean banatu behar bati zegokiona. Orduan naiz eta taldea handiena izan, talde misto horretan, baina, klaro, posibilitateak gutxitu ziren desente. Begira, oso momentu historiko batean gertatu zen, oso importantea, pentsa zazu, erregea, adikazioa egin zuela eta horrekin batera, errege berria izango zela, eta hortarako pleno superberezi bat egin zen. Dena oso apaindua, kongresua inbitapen asko, galineroa, goiko partea jendez beterik, jende importantea, dena, diputatuak, gehi senatariak, hori bosketa egiteko, onartzeko erregearen adikazioa, eta gero bertzaldetia, Felipe VI garrena, horren alde boskatzea. Eta guk taldean eztabaidatu genuen, eta zer egin dugu honekin. Zer aldarrikatzen dugu, zer aldarrikatu behar. Erabakitzeko eskubidea eta erregea badola, hor, gu Euskal Errepublika. Eta, eta norrek egin du interbentzioa, eta txikien nintzela, eta zarrena, aldi berean, Sabino, tokatu zaizu zuri, enkantau, arazorik ez. Eta orduan, jaitsi ginen, intentzio horrekin, hori esateko, monarkia zen guretzat, ez arrotza bakarri, baizik eta instituzio bat antidemokratikoa, transizioa inposatuta, Frankok izendatuta. Tuvimos muchos señores, tuvimos hienas y tigres, tuvimos águilas y cerdos, y a todos los alimentamos, mejores o peores, era lo mismo. La bota que nos pisa es siempre la misma bota. Ya comprendéis lo que quiero decir. No cambiar de señores, sino no tener ninguno. Y nosotros, a Amaiur, decimos, no cambiar de reyes, sino no tener ninguno, ni el padre, ni el hijo, ni el espíritu de Franco que anida en los dos. Esto es lo que decimos. Eta ohitura dago, eta zegoen kongresuan, zure interbentzioa egin baino lehen presidentearen gana joatea, konfirmatzeko zuk duzun denbora, interbentzioarena. Ni horretan, normalean, hori bezala, jazten nuen. Kamisetas edo alkandoraz, arruntak eta txupaz. Eta joan nintzela Posadas jaunaren gana, presidentea zena, eta, señor Posadas, ¿cuántos minutos? 7 minutos, ¿no? Sí, 7, señor Cuadra. Por cierto, ya le agradezco que haya usted venido con chaqueta. Txupa honi, hau zen, bigarren ezuko txupa bat, txaketa deitzea, pentsatuko du txupak.
guk komentatua genuen, nire interbentzioa bukatu ondoren, hori, Gora Euskal Herria eskatuta, eta Gora Euskal Errepublika botatzea, eta horrekin batera taldekide guztiak kalera. Ez parte hartzeko horre bozketa hartan. Eta bukatu honean, eta horiek genituenan, bendik barruko poltsinotik, nuen ikurriña, botan dituen horiek, eta irten ginen hortik. Pitoak, denetarik bota ziguten. Kongresistek. Hijos de puta, terroristas, eta nik ez dakit zenbat gauza bota zizkiguten. Zer moduz. Ziur nago oso ondo eta oso pozik zaudela. Iaia beti bezala. Gainera, 75 jarren zure urte betetzeko bezperan izaten da, motibo gehiago disfrutatzeko. Zuta zer esan, 59 terdi urte elkarrekin ibilita, ez dakit, hainbeste gauzak eta minuto batean laburpena egin, baina gauzatxo bat beti gogoratzen naiz, beti nire buruan dut. Eta zein orain dela 59 urte, Barakaldon bizi ginenean, eta nik esan zinun, oso serioa. Gazteleraz esan nizun. Beti imaginatzen zintudanen bakoitzean, beti oso irrifartsua, beti barre egiten ikusten zintuda, beti. Hori da nire oroimen polita eta jarraitzen dut horrelatzu ikusten. Beti militantzia, beti gauza egiten, beti maniobra motatzen, beti plataforma sartzen. Gauza pilo bat egiten, antolatzen eta saltza guztietan sarturik. Eta hori emozionatu nau, horrek emozionatu nau, oso importante da. Eta gure bizitzaren hori historia eta gure bizitzaren konkordioa edo. Orduan pentsatzen dut hori ia oparitxo bat da ez? Zure urte betetzean, ondo segi eta aurrera, eta ezarrekin jarraituko dugu, pentsatzen du. Zerbaita, beti errepartxu, txatxetan, maitu duzun jendearekin, jakina. Eta saltzatan ibiltzea azken finean niretzat nire bizimudua da.